Neko jakina da Mexikon beintzat, AMLOk utzi nahi dula bere arrastoa, presidente handiek bezala, gure ardantza gutxi zuen Guggenheim eta beste gauza batzuk, ondorengoa gutxi nahi dute abiadundeko trena, ara eta simbolikoa godia, adibidez Mitterrandek gutxi zuen Louvreko piramidea eta pues, batetik bestera 1500 kilometroko trenbide berri bat egin, 16 geltoki izango dituena. Eta funtsean turismoaren txako da.